Euskal Herria zuzenean festibalak, Gipuzkoako Usurbil herriak eta Jakin elkarteak elkarlanean sortutako Juan Mari Torrealdairen bigarren beka irabazi du. Guk hasieratik argi genuen Juan Mari hilta gero, ohiko omenaldiez haratagoko omenaldi bat egin nahi genuela. Eta ikuste genuen, Torrealdairen izena eta izana bera ere uztartuko zituen egitasmo bat abiatu nahi genuela. Albazan egitasmo iraunkor bat izan zedin, eta ideia horretatik tiraka sortu zen bere izena eramango zuen beka deialdi bat martxan jartzea. Helburu bezala jarri genuen kultur egitasmoak eta kultur ikerketak sustatzea, beti ere ikuspegi praktiko batetik, beti ere divulgazioan arreta berezia jarriz eta Euskal Herriko kultur gintzan, kultur erailetzan ondorio esanguratsuak uzteko borondatearekin. Euskal Kultur Ikerketak gaur izenburupean osatu da bigarren deialdi hau. Torrealdaik liburugintzan egindako azterketa oinarri hartuta gaur egunera ekartzeko xedez. Kultur ikerketei heltzeko modu bat, soziologia eta ikuspegi historikoa jorratzen zituena eta bilatzen zuena liburugintza aztertuz, euskal kulturaren bilakaerari buruzko ondorio esanguratsu batzuk ateratzea, gero kultur politikak diseinatzeari begira. Eta aurten aurkeztu diren 4 proposamenetan baloratuena EHZ festivalarena izan da, beka baino lehen, jada gogoeta abiatua bazuten ere. 2026an festivalak 30 urte beteko ditu eta hortik elkartean aritu ginen gogoeta fase batetan hausnartzen EHZ ze bilakatu den, nola bilakatu den dena gaur egun eta gure artean ukan ginen nola eztabaida bat berliteke aztertu festivalaren bilakaera, bai musikagintzaren bilakaera, kulturgintzaren bilakaera, hainbat belaunaldik osatu duten tresna bat baita eta bakoitzak baduelako ere zerrejan, beraz hortik gogoetatu, EHZ-tako hoi batzuk elkarrizketatu ginituen, oartu ginen bakoitzak bazuela bere bizipena kontestu politikoari begira, soziologikoari begira ere, eta aritu ginen, 30 urteak heldu zauzkigula, zendako ez, liburu bat sortu, horren historia kondatzeko, baina naratago ere geroari begiratuz, izanen den festivala irudikatuz, tresna bat utziz ere heldu den belaunaldiari, segida emaiteko proiektuari. Lanari berehala helduko badiote ere emaitzak helduden urtean ikusiko ditugu. Hasierako enbor horretatik proiektuaren adar guziak loratuko dira, ikerketaren ondorioen berri emanen dugu, hitzaldien bidez, festivalean bertan, horrez gain aipaturiko sormen lanak ere plazaratuko ditugu, orduan abiatuko da lana ikastetxeetan, Euskal Kulturgintzaren inguruko tailerrak emanez, eta erraten nuena sormen lan horiek ere Euskal Herriaren 4 ertzetan zabaltzeko asmoa dugu, eta uste dugu lan horien aurkezpenen inguruan hitzordu sozial politak sor daitezkela eta harremanak, trukeak eta horrek ere aberastuko duela proiektua. EHZ-tako kideek dioten bezala, eskuz esku pasatzen den proiektu honetatik ere hazi berriak landatu daitezen fruitu berriak emateko.